Bueno, badaukagu gure blokauta eginda. Eta orain egingo duguna da bihurtu hau definitibo, bai? Hortarako, lehenengo gauza harreta ditzen diana da goiko parte hau. Eta goiko parte hau landuko nuke gehiago. Zelan landuko dugu? Ba, bueno, bebeltxu batzu egaz, bai? Bastante guai dekogu ya, formanik hemen bastante guai dekot. Ah, bueno, coño, ez da simetriko. Borratuko terditik. Eta jarriko diot hemen mirror bat. Baino, iardatzean, ahí está, con su clipping. Vale. Orduan, konturatu, o sea, kasi, ez daukagunez denborarik, boi ir atako. Orduan, hartuko dodaz elementu hauek eta bebeltxuak sartuko dodaz. Beti pentsatuta, honi, azkenean, sartu behar dio dela subdivision surface bat, porque bestela ikusiko dana super kuadrikulado. Orduan, hori kontutan izan da, eta begiratuta katxarromatik hau, bueno, hau ez da guztiz biribila, baina nik egingot biribila. Venga, va, vamos a ello. Orduan. Ez, hau ya da definitibo, hau ya ez da blokauta. Baina, kasu honetan erabiliko blokauta jarraitzeko, bai? Erabiliko blokauta, baina hau definitiboa izango daia. Eskulpituko duzu, ez? Ez dut eskulpiduko. Ah, no? Ez dugu eskulpiduko erronka honetan. No? Ez. ¿Eres esculpir? Nope. Orduan, bueno. Bai. Bai, beharrezkoa badozue, bai. Bai. Esan? Vale, danok ulertuteko, porque galdu gara. Hau blokauta da esan dugu, ezta? Vale, hartuko dugu hau. Kombinatuko dugu, kombinau edo gordeko dugu M batekin, collection berri baten, eta dituko da blockout. Vale. Blockout, create. Ahí está, el blockout. Eta orain hasiko naz egiten honen altakoa. Altakoa egitea ez du zertan esan nahi eskultura erabili behar denik. Vale, alta izan daiteke box modelinen alta. Vale. Ordua, hartuko da hauek danak, bueno, o beharrezkoa daukadana, kasu honetan hau duplikauko dut eta hau izango da nere altakoa. Orduan hau sartuko collection berri baten, deituko dana alta edo jai, hobeto, erderaz baino hobeto jai. Vale, eta blokauta hartuko dut hau collectiona eta esango diot collection barruan dagoena bihurtuteko wireframe, que hori egin dezaket, igual ezin daiteke egin. Ezin daiteke egin. Hold out, no. Nope. Non da? Sporters. Bueno, pues hartuko dudaz hauek. Jo, es que es un poco rollo hacer así, Ez dago modu bat eiteko collectionan dagoena ikustea. Nope. Bueno, berdin dio. Vale, me da igual. Hartuko dudaz hauek eta danak egin behar ditut wireframen ikustea, adibidez, por ejemplo. Naiz eta hemen egon wireframen ikustea. Pues me vengo aquí y les digo, en vez de texture, wireframen. Bai, alt sakatuta. Vale? Nik egiten baut hemen sakatu eta wire bakarrik aldatuko du objektu aktiboa. Baina sakatzen badut alt esan nahi dau danei egiteko. Orduan wire eta dana ikusiko da en wire, vale? O le meto aquí en vez de wire bounce, nah. Y ahora voy a hacer dúplicas del blockout, bai? Eta jungo una saltakoa egiten. Kasu honetan, pues hau ez, vale. Pues me vengo aquí eta egingo duana da hemen bebeltxu bat, bai? Voy a hacer control B. Bai, bebela txarto egiten dit, orduan behar du apply all transforms eskalan behintzat, vale? Orduan egingo dut hemen apply scale. Eta apply scale egiten badot, orain bai bebela egingo dit ondo. Vale, pues bebela atako, no os cortéis ni hostias. Hau altakoa da. Me da igual los engons. Altakoa da. Altakoa bada. Ay, no, coño, que este va a ser con subdivision. Kasu honetan, subdivision eramango dau. Así que aquí estoy jodido. Orduan, claro, hemen bai subdivisionak, behitxu, nik sartzen baut hemen subdivision bat. Hombre, ikusten badozue, konpondu ezakezula
engonekin, pero behitxu, ez du funtzionaten, bai? Ez du funtzionaten. Subdivision sartzen diot, eta hemen bai behar dugu, pues igual, jo que sé, hemen igual arista soporte bat, a ber, funtzionatzen badauen. Funtzionatzen badau, utzi, que total, ez pa beikear. Hau, beikeatzeko izango da. Le meto aquí subdivision 2, behitxu, funtzionatzen dau. Ai, no, behitxu, segiten dauen engona. Behitxu segiten dauen. Pues bueno, vamos a ver, probar cosillas. Zein dezakegu hemen ez gertatzeko hau. Pues adibidez, K hemendikona, K hemendikona, K hemendikona. Vamos a ver qué pasa. Ahí va a estar jodido, Bueno, ez da la hostia. Hemen engona dago ere. Jo, que liada. Bueno, ba, hau konpondu dezakegu, Lana da, baina konpondu daiteke. Baina behitxu zelan hemen engona dago, baina zela danez, danezeko planarra, engona utzi dezakegu. Pentsatu hau izango dala para beikear. Bale, orduan engona egon daiteke. Vale. Ez dut lana birritan egin nahi, así que igual me salgo con la mía egiten badot giratzea. No voy a poder hacer eso, ¿no? Bueno, da igual. Vale, orduan. Oraingo zorrela mantenduko dut, porque parece que funciona. Beste mosketa bat sartzen badut, konpontzen da? No, mosketa sartu behar dut, pero hemen supergertu. Ikusten baduzue konpontzen dala, patadon palante, Errongo honetan ez daukagu denborarik besterako. Venga. Kentzen dituzue engonak, baina bakarrik beharrezkoa bada. Osea, behitxu, hemen funtzionatzen du, así que, como aguanta, patadon palante. Gero honek deko beste arazo bat, behar ditugula boleanak egin, eta boleanak egin alizateko, kasi fijo, aplikatu behar dugula subdivisiona. Es un poco liada, baina bueno. Esan. Vale, behiratuko dugu diseinua. Diseinuan, ze dau hemen? Hemen zulo batzu dauz. Esto va a ser una movida de la pera. A ver zelan egiten dugu. Probatuko modu baten, salbatuko artxiboa lehenengo, eta orain aplikatuko mirrorra eta subdivisiona. Vale? Hau bihurtu da un mamotreto de polígonos de la pera, vale? Baina, ikusten badugu funtzionatzen dau. Vale? Total, gero ingo dugu bajakoa, así que nos vale. Vale, orduan. Orain hemen behar dudana da mosketa batzuk egin sartzeko hor torlojuak. Orduan, egingo dut zilindro bat, kasu honetan zilindroa bastante petau de polígonos. 16 bider bi, 32 bider bi, 64, por ejemplo. A ver. Vamos a ver. Hemen daukagu. A ver. Bueno, vale. Vale. Eta hau giratuko dut 90 iardatzean, eskalatuko dut, eta hau izango da nire torlojuak sartzeko puntua, ez? Claro, la putada. Bueno, a ver zelan egiten doan hau. Torloju bat non jungo da, hemen? Edo hemen? A ver, non jungo direz torlojuak. Ah, coño, que no está girado con la cara. ¡Ay, Dios mío! ¿Zelan alineatu desaketau? Ni idea. De pin y managas, ¿no? Y managas. ¿No se pone con el normal del objeto? Bai, puedo coger, hartzea puntu hau, hartzea aurpegi hauek, bueno, no, o con este, eta egin iman, oso ideia ona, oso ondo, al face, eta horrela egiten badot, orientatzen da, baina ez da orientatu porque egon behar da hemen giroa, align rotation to target. Eta orain bai, no me lo está pillando, adiós, hortxe dago, alineatuta dago, bai, alineatuta dago. Ahora quito esto, saco un poquito y está alineado en teoría. ¿Vale? Vale, oso ondo. Ideia ona, unaz. Bueno, orduan, badukat hau hemen, alineatuta, baina, claro, hau mosten baut buleena bategaz, ez dit egingo beharrezkoa dudan bordea, bebela.
Bai, nik hau egiten bat orain, salbatukot, porque posiblemente pete, hartzen bat hau, eta egiten bat diot generate bulean, eta hartzen bat beste hau, vale? Hau jarriko temenen biztan, como bounce, ikusteko. Bitxu zele, egiten didan zuloa, ez deko bebelik. Eta nik hemendik gero bebel bat ateratzeko, vaya a sufrir, pero la pera, porque ez dau pentsauta, bebel bat aterateko. ¿Qué se me ocurre? ¿Qué se me ocurre? Pues joder, pues probatuko dugu, guiren jarriko, probatuko hemen egiten badiote mosketa bat, olakoa, vale, onaino gutxi gora bera, betxu zelan ez nazeldu bordera, ez? Eta hartzen badot hau, hemen beste mosketa bat egiten badot, eta hau eskalatzen badot, ya me va a hacer como un mini bebel, ¿es? Mini baby bebel. Vale. GG, eta hor gorantza. Chistes baratos, es lo mío. Venga, va. GG berantza. Eta badaukator bebeltxu bat. Orduan, hemen erdian, beste mosketa bat egingo diot. Es un poquito amanurri esto, Olantxe. Eta nik uste egiten ari dala, a ver, hau ez dago bere tokian. Ai, hori txartu egin dute, parkatu. Hasi barnaz, osta bere. Ahí estás. Hau gorago. Hortxe, beste kontrolerre bat, eta hau hemendik, vale? Eta hemen erdian, saiatuko naz egiten, mosketa bat irekitzen hau, eta goikoa ireki gehiago. Ba, bebel bat ateratzeko mosketa bat. Eta hemen erdikoa, honi bebela ingo diot. A ver si me lo pilla. Poco feo, Echaron, Ah, hemen doblea dau. Disolve. Joder, casi que kenduko, o sea, ikusiko tau bakarrik, porque me estoy volviendo loco. Solid. Vale, bilatzen doana da hemen bebel bat egotea. Pues igual, mosketa bat egingo hemen. Hau gorago. Eso es. Eta honi bebel bat egin. Control B. Eta honai bebel honek mostuko dau bestea, ez? Esa es la idea. Honi kenduko dio, jarriko dio bounce. Eta hona ekarri. Eta orain mugiduko dot en su arista local. Eta ikusten dudanean ondo geratzen dala, pues ahí es. Vale? Hortze igual, bai? Un poco lío? Eta nik egingo nuke parte hau, behitxu hau importantea da, Beko egingot estuagoa, zergaitik estuagoa, normala kalkulatzerakoan, mapa de normales, esaio gustatzen gauzak egotea perpendicular al kalkulo. Vale, orduan, pizkatxo bat izten badot, kamarak ikusten dau, eta aurpegia barrukoak ikusten ditu, eta orduan kalkulatzen dau eta marrazten ditu. Bestela, horrela badauz, ez ditu ikusten. Orduan, hau, eskalatzeo pizkatxo bat erdira, ya está, ya ikusiko ditu, bai? Que no sea recto perfecto. Orduan, honi aplikatuko diot, bueno, ez dakit hau badan kokapena, kokapena, no sé, jarriko ditut pare bat hemen, a ver, vale, eta honi aplikatuko diot bebe, bulean. Gero beste bat jarriko dut hemendik utzi gora bera, vale, eta beste buleana berri bat egin, kenduko ditut marrak, hobetu ikusteko. Betxu ze polita geratzen da. Garbi geratzen da, bai? Autosmooth, vale. Ya empiezan las mierdas, Kontuz honekin. Claro. Gauz, konpondu leike, Ahí, le buscáis aquí el ángulo, ¿vale? Hortxe. Orduan, orain honi kenduko diot beste hau, eta hortarako generate bulean hartzen dugu
Ezen izango dara zagoaitean mirror bat, horreloko ipakizten zara zenbetiko. Hostia, egia da, ez naz kontura. Mierda. Vale, egizue hau birro... Ke cagada, bai. Hobeto mirrorra... Bueno, saiatuko naz egiten gero, a ver si me sale. Bota. Que sean para adentro, que sean tornillos y sean para afuera. Que sean tornillos que van para afuera, no. Nahi dut egitea zuloak, porque es jodido. O sea, ¿cómo has hecho para que el agujero sea para adentro? Itxeon, segundu bat, El agujero para adentro, pero boleando. No sé por eso. Porque todavía está haciendo el... Hortxe. Ze gehiago deko, ze zulo gehiago deko honek. Bueno, dekoz beste batzuk hortik, pero ez dugu egingo. Eta dekoz hemen como lau bat. Orduan, egingo ditut hauek. O bat hemen, no? O sea, le pega hemen behan. Bale, hartuko dut hau, eta bulean. Eta kendu hau. Bale, ondo geratzen da, vamos a ver. Barrura sartu da igual hobeto. Bideoan daukazue, zuek lasai, bebel bat sartu diot. Vale, aplico aquí todo a saco. Vale. Hau kenduko dut hemendik. Auto smooth. Al 24, funtzionatzen dago. Ahí va, qué cabrón. ¿Eso funtzionatzen? ¿Ya? Beste aplikatuko dalako. ¿Qué coño le pasa a este tío? Hortxe. Vale, orain hauek egingo ditut. Orientazioa aldatu beharko dut, rotazioa. A ver, hau dana jartzeko eta zero. Jarriko diot rotazioa ondo. Osa, topatuko dut zein ardatzean dan, rotazioa. Honetan da. Este es jodido, Hemen rotazioa ez du bat egiten. Osa, zelan dakigu rotazioa... Ah, vale, con el snap este, ez? Snap. Eta daukagu rotazioa jarrita. Hortxe. Vale, orain ketzen dugu. Eta ja daukagu bere angeluan. Hau handiago egingo dut. Askoz handiago. Eta egingo ditugu mosketa batzuk hemen. Blenderrek ikusten ari duenagatik aguantatzen ditu ondo boleanak, baina boleanekin kontu handiz. Hortxe. Hortxe bat, eta nik uste dut gorago. Ez dakit zehazki non ziran. Hemen goian ikusten da. Daude, como bi handi eta bi txiki. Hortxe, kontuz, pilatu angelu ona. Vale, hau duplikauko dut. Jartzen badugu beste, gordeko dut, behitxu, jartzen badut beste boleana bat, seguramente petatuko da, behitxu. Honen ostean, jarriko dut beste bat, me la juego a que peta. Hostia, Blender es la hostia. Aguantatzen da. Orientazioa ez dago ondo, no? Uy, orientazioa ez dago ondo. ¿Por qué cojones? Kenduko dut hau, bigarrena. Hau da lehenengoa. Mierda, zan hori. Zan hau. Aplikatuko dut hau. Eta ikusiko dugu ondo, bera bakarrik.
Ah, no. Txarto egiten dau. Txarto egiten dau, ze... orientazioa ez dau, perfecto agongo. Hori putada da, Txikiago ingot. Bueno. Ah, ez dala korrekto. Y esa hau ez da recto, guztiz ez da. Bueno, ba, egingo diot, ia, korrer. Vale. Egingo dugu pizkatxo bat gure pedora. Hor ikusten ari naz, gutxi gora bera moldatzen dala. Hostia, que putada, Ez que ez dut egingo eskuz, Ez que... Txikiago egingot. Ja, handiak direzenean ez dute funtzionatzen ondo, kasu honetan. Eta horrela ere. Bueno, venga. Buleana. Kenduko digu hau. Porque egiten badot, a ver, probatuko da gauza bat, seguro da mutuko nazela, pero egingo dut bebel barik, horrela, eta gero egingo dut bebela, a ver si revienta. Horein ez deko bebelik. Hartze dut hau. Adiós. Ni siquiera me los coge bien. Hartuko da hauek. Eta harin bebela sartu. Eta seguramente txarto egingo dau. Ahí ha empezado a hacer a petardear a saco. A ver, egin dezakezuen gauza bat da, engonak bihurtu, hauek hartu. Pero va a salir mal, seguro. X disolve. X disolve. Ez dit egiten. Eta bebela egiten badot. Orain, erdiondo. Arazoak ditu hor, pero... Eta hemen hau jisten badot... Buah. Va a dar un por saco esto que flipas. Ba ez, nahiago dut beste modu baten egitea. Hombre, konpondu ezakezu hau ere. Egin horrela merge at last. Eta horrela, a ber, bebela hobeto egiten dauen. Nah, puta mierda. Ez, itzal itxusi hauek, gero ikusiko dira behikeoan. Ez dugu pena merezi, bale? Kenduko dut, bueltatuko naz buleana baino aurretik egin duan zerara. Ezin dut? Ah, no tengo onduz. Baina salbatu dut, ez? Ahí está. Vale, nahiago bolean egitea. Nahiz eta perfecto hasi izan. Ez du ondo egiten hemen, Qué putada. Ah, coño. Adiós, no. ¿Qué pasó? He jodido la pieza.
Bueno, zulo batekin nahikoa, toma por el culo. Ander, Esan. dekot arrasana pistolan asko cartas, puedo tomar una pequeña libertad artística. Tengo, gracias, parecido mañana es Berlin. Pues no. Porque es el proyecto. Baina, ondo ingo zu? Bai, lógicamente. Hau zer da, zertu dut, hau. ¿Y este lo roto y no hace nada? Ahí está. Desde la base de 20.4 cuando puedas. Vale, vale. Lagunduko zut orain. Baitxo, hau zegoena 93 grados con 45, jarriko eta 90. Eta borratuko terdia eta ingo diote mirror bat. Ez lana ez egiteko birrita. Oiba, ni siquiera está guai aquí. Vale. Orduan, geratuko naz parte honekin. Honekin. Bai, borratuko terdia. Hemen dauzenak, hauek, alineatuko dodaz, que sería con SZ0, en este caso, eta sartuko diot mirror bat. Bai, zein ardatzean, ba, Z, I ardatzean. No, Z ardatzean. Clipping, ja, correr. Eta arain badaukat, hau prestatuta, no, beste aldean ez. Mierda. Vale, aurrez ikusi dut, bueno, aurrez left. Hau borratu. Eta hemen jarriko diot, bi aldetan egitea. Ondo, ez? Txekeatu ondo. Eta hain deko daz, mosketak alde guztietatik, vale? Hau izango da, nere altako pieza. Hau da egin behar dozuena, vale? Ya está, arreglado. Hau da altako, hau da igual da piezarik zailena. Eta hain giratuko dut zegoen modura, a 93.45. Ya está, hor dago. Vale, hau da piezarik zailena. Venga, jarrituko gurrengo bidean.